Arratsaldeon, zer moduz ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Joseba Zubimendi, euskaltzale, idazle, kazetari, bertsolari eta olerkari ere bai, bera izango da gaur gure protagonista nagusia. Orain dela 60 urte hiltzen Kanbon, eta gaur omenalditxo txiki bat egin nahi diogu pregerrako euskal ordezkari honi. Donostian izan zuen bai bere omenaldia, orain dela gutxi, baina guk ere umiltasunez behintzat egingo diogu bai omenaldi hori. Beno, duela gutxi, irailak 28an, uste, bai, jardunaldi bat antolatu zuen Eusko Ikaskuntzak, Joseba Zubimendiren gorazarrean, antxe, Donostiako Miramar jauregian, hainbat adierazpen eginda, guztien artean bat geratu zitzaidan gogoan, la lengua es el primer elemento de la nacionalidad. El deber de todo buen vascongado es el de contribuir al cultivo y al desarrollo del euskera. Ekimen ugari aurkitzen dugu Josebaren bizitzan zehar, baina garrantzitsuena agian horixe izan zen, ezta? Euskararen sustatzea inazio. Bai. Hitz horiek ez dut uste Josebaren direnik, nik uste dut hori Jose Mari Belezek aipatu zuen Txurruka kondearen hitzak zirela. Baina izan zitezken gaur omentzen dugun Josebarenak ere. Eta alaxe zen, arrazoia zuen. Bai, nikan jardunaldi horretan esan nuen nolabait suhiltzailearen kontrako lanean aritu zela. Zua nun falta zen, han pizten, ezta? Aritu zela. Garaia, beste alde batetik esan da, garai hartan asko ibili ziren bezala, ezta? Han aipatu zen zera Artzeluz, Ander Artzeluz luzear, aipatu zen Lizardi, aipatu ziren Lauexeta, Aitzol, jende hori horrela ibili zen, ezta? Gertatzen dena da, gaur egun Lizardi ezagutzen dugula batez ere bere obrarengatik, eta bere obra da ezaguna da neurrian, bere obra da ezaguna, ezta? Baina Zubimendi, luzear, hauek gelitu ziren bultzatzaile moduan, baina gero ahaztu egin ziren nolabait, ezta? Eta bueno, pixka bat bada zuzentasunaren aldeko borruka bat nolabait, jende hori berriz oroitzea eta berriz ere zera gure lanetara ekartzea, ez? Haiek egin zuten posible beste hainbat ekintza eta nolabait pizte lana, ezta? Nola definituko zenukete Joseba? Euskaltzale izan zen, noski, baina idazle ere bai, kazetari, olerkari, kantari, eta guzti horiz gain, irautzaile peto, ezta? Bai, lehengo eguneko saio hartan publikoen artean zegoen persona batek esan zuen todoterreno baten irudia eman genuela, gure hitzaldian zehar aurkeztu genuen gizonak, apur badenetik egin behar izan zuen nortasuna erakutsi genuela, eta nik uste dut aski definizio zehatza dela kasu honetan, ezta? Apur bat denetik egin behar izaten zuten, ia denek. Nik gertuagotik ezagutzen ditudanak,
profesionalki euskararen idazkuntzan jarduten zen ila bakarra horixe zen, eta haren jarraian Lauaxetak hartu zuen lanpostu hori, baina gainerako guziek kazetari izatea, bulegari izatea, irrati saioen gidari izatea, hori dana egokitu zitzaion Zubimendiri, beraz, alde horretatik bere figura ez da salbuespen bat. Salbuespenak ziren agian profesionalki horretara dedikatu zitezkenak. Bai, kontuan hartu behar da, gure entzuleak jakin behar du, gizon hauek, gizon emakume hauek, emakume gutxi izan ziren, baina batzu bazeuden. Esaterako Joseba Zubimendi edo Arcelus bera ere, biak aurrezki kutxako langileak ziren. Eta beren ordu libreetan eta aritzen ziren bat gauzetan, esaterako egunkariko beren Euskal Herria egiten, irratsaioa prestatzen, zerbait egin bertzanean ura egiten, ezta? Eta egin zuten, nolabait hori behartzana euskerak eta bere zabalkundea izan zezan, ez? Eta jendeak beren hizkuntza zehatzeko, ez? Errebindikatzeko eta beren hizkuntza egiteko modu duin batean, ez da? Nola ezagutu zenun, Joseba? Uste bere semeak Iñakik ere hor zer ikusia izan zuela, ez? Bueno, lehenbizi nik Joseba Zubimendi ezagutzen nuen, batez ere garai hartako, alegia Republika garaiko hemeroteka desente begiratu dudalako, eta han agertzen ziren itzenak ezagunak iten zitzaizkidalako, ez da? Bai Luze Herrena, beste gauza batzuen bila nemilelako. Ni ere Lizardiren idatzien bila ere ibili izan naiz, Lourdes bezala, segura asko periodiko beretan ibili gera. Seguruna. Eta, izena geritzen zaizu, gero, izen hori ia zer egin duen, eta justu zera Auñamendira, eta Auñamendiko zeratan agertzen zaizkizu, 3 lerro, 5 lerro, eta besterik ez, ezta? Nik ez nekien ez da ondorengorik zeukanik ere. Baina hori da, zuka aipatzen zenuena, egun batean, Koldo Izagirre, idazlea etorri zitzaigun, argitaletxera, guk argitaletxera daukagu, eta etorri zitzaigun argitaletxera, esan ez zeukala liburutxo bat, Joseba Zubimendi delako baten idatziekin, bera exilioan zela idatzitako lanekin. Bertsolaritzari buruz, eta baita ere, gerrari buruz eta euskaltzaletasunari buruz. Eta, genuen guk zera bat, sail bat, idazle donostiarren lanak eta argitaratzeko, Donostiako udaletxeak lagunduta, eta pentsatzen genuen ona zela han sartzea. Eta pentsatu ere ondorengorik izan zezakenik persona zerak Josebak bizirik. Are gehiago, nik pentsatzen nuen mutiltzarra zela hiltzanian. Eta bururatu zaigun aurreko ale baten aurkezpenean iragartzea bazeto zen 2 liburu ondorengoa. Eta bat hori zela. Eta nunbait Iñaki bere semeak irakurri zuen egunkarian ateratzea agindua zela liburu hori, eta ni bulegoan nintzela iluntze batean guatzen naiz, dei bat jaso nuen Gabon, Iñaki naiz Joseba Zubimendiren semia. Eta, pentsatuko zuen ere harridura, eta momentu hartan, esaten, amenarik gea, haren lana erabiltzen, inolako baimenik gabe, eta inolako zerari gabe, ezta? Baina, ez zan hori bere asmoa, zan adieraztea, berak pase euskala, bera itazanaren paperak, eta bere gauzak, eta nahi genuen, juteko bere gana, eta alaxi ginen, Koldo Izagirre biok, haren etxera, han erakutsi zizkigun bere paper guztiak, bere argazki guztiak, eta zera ikusi genuen altxor bat zegoela, ez da. Eta, hasieran pintatuta genuen hitzaurretxo bat jartzea, hitzaurre luze bat bihurtu zen, eta, en fin, egia esan, izen huts zana, bere lanez ornitu genuen, ornitu zuen orduan Koldo Izagirrek, eta nik oraingo hontan liburutxo honekin, ez da.
Txikitatik zuak pizten zebilen Joseba, batzutan esan dezu hori nazio, zergatik deritzuzu hori? Bai, ze beharra zegoen, pentsazazu hemen adin pixka bat daukagunok, bintzat diktadura garaia ezagutu dugunok, badakigu ze beharrak egoten ziren transizio garaian, egin behar ziren hainbat gauza, idazleak idatzi bat zituen umentzako, helduentzako, ez dakit, egin behar ziren, ez dakit, jaialdiak egin behar ziren, eta danak, hori, sorbalda jarrita laguntzeko, eta hori askoz gehiago zen Errepublika garaian, ez da. Jende prestatuta gutxi zegoen, jendeak bere hizkuntzari buruz etzeukan nolabaiteko jabetasun zera bat, mespretxu bat ere bai, gertatzen den bezala, guk ez dakigu benetako hizkuntza, ez da, euskera, ez da. Eta, hori pixka bat, horri buelta ematen, euskera nolabait gure hizkuntza dela, eta duintzen, eta idazten, jende askok etzekien ez da idazti zitekenek ere, ez da. Eta hori egunkarietan agertzen, eta hori izan zen Josebarena bezala beste hainbatena, esaten berrio diot, baina nolabaiteko berpizkunde bat egon zen, eta horrela deitzen zaio gainera pizkundearen euskal pizkundean zerak Lizardik esaten zen bezala, ezta? Nolakoa zen Lourdes amarreko hamarkadan, 30 hamarkadan markatu bizi zen giroa Euskal Herrian. Errepublika garaia, euskaldun bat nahi zutenentzat, agian zakit esperantzazko euskal giroa proposa, ez da? Bai, lehenagotik dator movimentua, 1926tik aurrera antzematen dira berpistearen adierazpenak. Batez ere, Primo de Riveraren diktadura ura diktablanda deitzen zuten. Nolabait esateko diktablandaren epera etorria zen, eta euskal kulturaren manifestazioek adierazpide bat aurkitzen zuten. Ez ala adierazpide politikoek, horiek debekatuta jarraitu zuten Errepublika garaira arte. Baina aurreragotik, 4 urte lehenagotik euskararen aldeko, euskal kulturaren aldeko aktibidadek eta esku zabaltasun gehiago aurkitu zuten. Eta Lizardik ere bietan jarduten zuen, noski. Ordurako abertzalea zen eta euskaltzalea, baina garbi ikusi zuen euskaltzaletasunaren bidetik aukera asko da zabalago zegoela, eta hortik jo behartzela, noski horrek halako abanguardia bat, kulturak abanguardia bat ekarri zezakelako euskal nazioaren kontzientzia hartze prozesu horretan. Orduan, 26tik aurrera aldizkariak, publikazioak, artikuluak, idazleak ateratzen ari dira, eta 1930an hasten direnak dira euskaltzaleak erakundearen aktibitate publiko ezagurenak. Olerki sariketak direla, antzerki sariketak, gero gotorki dira novela sariak, bersolarien txapelketak, eta bardabar aktibitate horiek denak 30tik aurrera hasten dira. Eta 32tik aurrera aktibitate politikoare indarra handiz. Berpizkunde horretan planteamendu errealista batzutan zituzten Zubimendik eta beste batzuk, erromantikoak askotan ere bai, Ignacio? Bai, romantikoak, utopikoak, beraien nahia zen egunkari bat ateratzea, hori oso garbi zeukaten, eta Lizardik batez ere egin zuen zera bat, baina eztabaidak izan zituzten beren artean, Lizardik aipatzen du Luzear, eta Luzearrek Lizardi, eta Zubimendik ere bai, eta hola, ez? Nahi zuten egunkari bat, egunero euskeraz aterako zena, nolabait argiaren, orduan argia bazen, ez da? Eta argiaren zera horretan oinarrituta, eta egiten zituzten kontuak ere bai, ikusi ditut, ez da? Kontuak zenbat balioko zuen zera bakoitza, eta baina posibilistak ziren aldi berean, azkenean lortu zuten, hobeda zerbait egitea, ez ezer egitea baino, egin zuten, zeuden egunkari, abertzaleetan, esan dezagun, Euskadi lehenagotik zetorren, baina sortu zena El Día eta El Pueblo Vasco zeran, El Pueblo Vasco etzen berez obedientzia jeltzalekoa, hor bat zegoen diputatu zera bat, gero jeltzalekin eta ibili zen zeratuta, baina berez etzen jeltzalea, Rafael Pikabearen
egunkaria zan. Eta hoietan, horri alde bat euskera sartzea, ezta? Eta horri biliziren, behintzat hasi gaitezen, zerbait egin dezagun, hasi dan horri alde oso bat zen, gero pixkanaka, orain gertatzen da bezala publizitatea jate zuen erdia, en fin, olako gauzak zeuden, ezta? Lortu zuten egunkari hori, utopia hori lortu zuten, baina berandu, ez? 37an, gerra betean, eta denbora gutxian, ez? 6 hilabete edo iraun zuen. Aita Argina zen, Josebaren aita, ama berriz etxeko Andre, ezta? Bai, nik uste baietz, bai. Garai hartan normalena zen. Eta bi anaiak zituen, Andoni eta Jesus, ez bata eta ez bestea, bai, irazale, ez da euskaltzale... Euskaltzale baino, baziren behintzat abertzale, zen esan behar dizut bata, okerazpanago Andoni izan, edo Jesus ez nago ziur, zerako organista izan zen, Hernaniko organista, eta gerra etorri zanean kendu intzuten postutik, eta beste lanbide batean jardun behar izan zuen, beraz zerbait bazen, abertzalea bai behintzat. Bai. Eta... Euskatzale komprometitua... Bai, ez behintzat jardunian aritzana, ez da? Aita Argina zen zeratik etorria, Azpeititik etorritakoa, Graziano Zubimendi, hain zuzen ere Donostian, katedral bat altzaten ari zirela, Artzaionaren katedrala, eta area lanea, torri zen. Eta han ezkondu zen, zerarekin, bere Andrearekin Maximina Martiarena, ezta? Martiarena. Gaztetan Donostiako Orfeiko tenor bakarlaria geneukan, Joseba, baina bapatean, haserre aldiren bat izan zela medio, eta azkenean esizioari ekin, eta eusko abesbatza sortu zen gure pertsonaiak. Arrazoi politikoak, Lourdes? Horren berri Inesiok ni baino gehiago daki, ni dakidan bakarra da, irratsaioak egiten zituenean, abesbatza hori ekartzen zuela, zuzenean egiten baitzen dena, etzen latatutako grabazio horik eta egiten, orduan, piano jolea ere bertan zegoen, ez da, irratsaio hori egiten ari zenean. Nola izan zen pauso hori, Donostiako Orfeoia... Bai, hor egon zen historikoa, ez dizut esango zein urtetan izan zen, baina hor egon zen haserre bat. Orfeoiaren barruan, Donostiako Orfeoia gaur ezagutzen dugun Orfeoi bera. Haserre aldi bat egon zen, eta arazo ideologikoak egon ziren. Tartean, petxatzen dute jeltzaleak, euskaltzaleak, edo nik ez dakit hautsi nahi izan zuten zera hori, edo konforme zeudelako, edo hainbat gauzengatik izango zen, eta sortu zuten zuk aipatu duzun bezala eusko abesbatza. Zera bera zan, koru bat, gizonezkoena, okerrezpanago, eta han jardun zuen lehenbizi Orfeoian, eta gero, estizio hori gertatu zanean, eusko abesbatzan, ibili zen Joseba ere, tenor bakarlaria uste dut zela, eta nik ikusi ditut argazki batzuk, hori txanton piperri kantatzeko preparatuta bere mozorroarekin eta bere zera guztiarekin, eta kantari hona omentzen, bai. Noiz hasten da Argia, idazkarian kolaboratzaile bezala? Ustez, lehenengo kolaborazioa gertzen dela 26an, baina hola, jarraian 29tik aurrera, uste datatzen direla. Lehenago bai, nik esango nuke, bai, Soldaduska egin ondoren, nik susmoa daukat, Soldaduska zegoen bitartean ere zerbait kolaboratu zuela. Susmoa daukat, baina susmoa bakarrik, garai hartan bat zeuden kronikak idazten zituzten Afrikako gerra betea zegoen. Hango, nola da, anualeko historiaren ondoreko kontuak dira,
eta handik etortzen ziren zerak, eta argiak argitaratzen zituen, soldadu baten zerak, eta firmaigabeak. Bere firmarekin. Eta nik uste dut firmaigabeak, garai hartan, euskal aldizkarietan hainbat eta hainbat pseudonima daude, batzutan destifratu inbar dituzu, batzuk argiak dira, beste batzuk ez dira hain argiak. Ja. Eta nik esango nuke lehenagotik idazten hasita dagoela. Baina jarraian eta horrela, Lorozek esan duen bezala 26tik aurrera, zera, argian zatzen da. Eta gainera zerak argitaratzen ditu, alako reportajeak eta hola, eta baita argazkiak ere. Argazki makinakin jutezan lekutara eta atatzen zituen bai. Eta 1930 uste, Eldia egunkaria, zure izan duzen bezala, ageri eta argiako zuzendaria, ere jabetzen dira? Argiako zuzendaria, orduan zegoen zuzendaria, Ander Arzeluz, jartzen dute zerako Eldiako Euskal Horriaren zuzendari, ez? Eta orduan hor hasten dira kolaboratzen, hainbat eta hainbat euskaltzale, ez da? Euskaltzale eta idazle. Eta gainera Zubimendirekin, ez? Zubimendi bertan egongo zen, bai kolaboratzaile. Lagunak ziren. Baina bera Zubimendi hasi zen urtebete etzan iritsiko, baina hor nunbait, urrungo urtean bintzat 31an hasi zen, Luzearrek egiten zuena Eldian, El Pueblo Baskon egiten. Gertatzen da, arke egiten zuela egunero eta besteak astean behin. Eta sortu zuen hango Euskal Horria, beste izen bat zeukan, eresi eta hizkuntzaren alde, zuen izena Orrialde horrek, eta bertan zera berezia zuten musikarekiko, ez da? Xera berezia. Eta zer gitaratzen zuen, hor? Euskal Horrian reportajeak Euskal Horrian zerak Luzearrek berak idatzitako gauzak erreportajeak oso politak dira Luzearren erreportajeak, por cierto, bide batez esan da, eta gero jendea animatzen zuen idaztera, eskatzen zituen bere kolaborazioak eta bar, hainbat idazlerenak. Eta haiek bidaltzen zizkioten, berak zeratu ite zituen gainera, komentatu ite zituen, arrazoi bat zuten edo ez, eta gero animatu iten zituen. Esaterako, lehen aipatu dugu, emakume gutxi zegoela garai hartan. Luzearrek esaterako, garai hartan, bultzatu zituen idaztera eta bere zera alegin berezia zen, emakumeak jartzea idaztera, eta dozena bat bai behintzat badira emakume idazle gero galdu direnak asko, haien arrastoa galdu direnak baino, eta gainera egin zituen bildu zera batean, zarautzen, eta haiekin egin zuten jardunaldi bat, eta bai egon zan alako zera berezia emakumeak ere biltzeko, ezta? Eta Zubimendik egiten zuen antzeko gauza bat, baina arek astean behin egiten zuen. Orduan bertan eresi, esaten dut, eresi musika orduan gai hartako hitzez esateko, eta hizkuntzaren alde zuen izena, eta bertan beti bildun batzeko moduan gainera jartzen zuten partitura bat, kantazar eta kanta berrien zera batekin, ez da. Eta gero marrazki gintza, artea lantzen zuten, olerkia, hainbat bai. Handik aurrera euskara sustatzeko ere beste komunikabideak aurkitzen dituzte, bai Zubimendik baita Luzearrek ere, esate baterako antzerkia, zinea gian ere bai, eta irratia, Lourdes. Bai. Astean behin, Donostiako Unión Radio, ¿verdad? Unión Radio irratian bazuen euskal saioa Zubimendik. Bilek, Luzear eta Zubimendik zuten saio hori, baina badirudi Zubimendik ahots eder horren kariaz, arrazoiagatik, ahotsa gehien jartzen zuna bera zela. Bada, lehengoan erakutsi genuen argazki ospetsu bat, irrat saio bat egiten ari dana, Donostiako trainerak, Donostiako estropadak retransmititzen ari dela, eta hori bezala,
egiten zituen lehenengo programek, batez ere 1932an egiten hasi zen lehenengo saioetan toki handia eman zien literatura sortzailei. Islariek hartzen zituen idazleak, eta horre eduki zituen lehenengoetan behintzat Lizardi, gero Aitzol, Monzon, Labaseta, ekartzen zituen zer esana zuketenak literaturaren arloan, eta tenore horretako idazleak gainera. Gero bestetik herrietako kronika egileak ere, Donostira etorrarazi eta egiten zituen beren albisteak eta zuzenean emateko. Beraz, alde horretatik bere irratsaioek literatura emankizun bihurtzen zituen, bai bere bersuak, bere poesiak esaten zituelako, esate baterako lehenengo irratsaioa irekitzeko egin zuena izan zen, berak egindako poesia bat irakurri. Beraz, literaturak bazuen musikarekin batera, eta hor ikusten da garbi bere zaletasunak zeintzuk ziren, bersolariak, bersuak, bereak eta besterenak, islariak, baina islari literarioak, eta musika saioak, pianoa, eta gero abesbatzak. Horrela osaturiko irratsaioak dira. Arrakasta izan altzuen saioak. Bere neurriko arrakasta. Arrakasta, lehen komentatu nuen anekdota polita, estetik da nahiko luktuosoa, eta esango dizu zergatik. Nik aurkitu nuen eldian ari nintzela begira Euskal Herrian alako iragarki era askotako iragarkiak zeuden garai hartan ez dakit pitxi denda batek baldin bazeukan jartzen zuen zera bat iragarki bat eta edo nik zer dakit sendalari batek bere iragarkia jartzen zuen euskeraz eta barrez eta bat zegoen iragarki batek atentzio eman zian eta zan Intza taberna jartzen zuen, eta azpian jartzen zuen euskal irratsaioa entzuteko bildu zaitez alako ordutan, alako Intza taberna. Eta esan dute, jendearentzat ez da gaur egun irratia gaur egun gauden leku hau bezala, irratia oso gauza bitxia zen, eta matezun aparato horrek bakarrik gaztelaniaz hitzein zezakeela, eta hauek demostratu zuten nolabait beste hizkuntzak ere mintza zitezkeela irrati horretan, eta nik uste arrakasta alderdi horretatik pentsatzen Donostia mailan, eta Donostia mailan Gipuzkoan mailan, Gipuzkoan gaizki edo ondo baina entzuten zan, nunbait entzuten zan. Badaude lekukotzak bentsatzen entzuten zirela. Eta jendearentzat hizkuntza hori hitz egin zitekeela alako aparatu batetik gauza harrigarria da. Eta horrek demostratzen du, esan nahi Intza tabernan biltzen zirela, eta izen bat, baina biltzen ziren bintzat, irratsaioa entzutera. Eta lehen esan dut, luktuoso xamarra dala anekdota hori, ze alde batetik esan duzu, ze gauza polita, ez da nola biltzen ziren, baina gero konturatzen zea, horko nagusia, Intza tabernako nagusia, gerra piztu zanean, piztu ez, Donostian sartu zirenean, frankistak atxilotu dintzuten, eta Hernanira eraman eta fusilatu dintzuten. Hori bakarrik, gero gainera, taberna alargunari, tabernaren izena aldarazi zioten, legez, eta Intza taberna zana, Espainia taberna bihurtu zen. Eta gaur egun berriz ere transizio garaitik edo Intza da berriz ere. Baina 40 urtean ia Espainia izan zen. Franco llegatu aurretik ez dakit nolakoa zen garai hartako literatura eta kazetaritza, Lourdes? Garai hartako azkeneko urteetako literatura eta kazetaritza giroan antzematen dena da lehenengo urteetako literatura maila kultua eta oso landua eta egiteko ametsailek pixka bat itzaltzen hasi direla, konturatzen direlako irakurlegoa erakartzen duten estimulu literarioak asko da ere herrikoiagoak izan behar dutela. Irakurlego murritza dela oso alako idazle landuak irakurri ditzakena. Eta horren lekuko da, esate baterako Zubimendi berak 1932an publikatu zuen bere liburua, Aberri oihuak izenburua duena, eta 5.000 ale saldu zituen.
horrek kopuru handi izaten jarraitzen du gaur egun. Nahiago, nuke editore izan da horlako zifratan ibili. Bai, gaur egun ere handia dirudi eta garai hartan ere izugarria zen. Orduan bazebilen alako esan bat euskal irakurle kultuak 300 inguruan zeudela. Eta 5.000 alde saldu zituela jakitean, Zubimendik, Aitzolek komentario bat egiten du, ezta? Alegia Zubimendik beburua apaltasunez aurkeztu duela, ez duela pretenditzen goi mailako literatura egiten duenik, baizik eta, barrenak eskatzen diona egiten duela, eta berak dakiena egiten duela. Eta Aitzolek esaten dio, ez daukala zertan umil agertu, azkenean, irakurleak justizia indiola bere aleginari, eta justizia horrek bere sari izango duela jenteak bere testuak kantatu egiten baldin baditu. Eta gero pentsatzen eritu nintzen, lehengo eguneko hitzaldi horretan esan zuen Inaxiok, danok noizbait kantatu dugun kantu bat, hain justure Zubimendik egokitua zela edo egina zela, eta esan zen titulua, ez da mendigo izaleen. Mendizaleak aurrera, guazen mendigailurrera, eta hasten dan kanta hori, Zubimendirena da, maiz eta jendeak ez dakien. Baina haren paperetan agertzen da, eta bera filmatuta, eta dana, ez? Eta hori gainera, bere semeak lehenengo hitzetik errekalkatu zidan, ez da? Hau, gure aitaren esan. Eta egia da, ez? Egia da, eta, ondo dago zehatzea. Eta, hori, berez, arrakastaren zerarik, jende guztiak ezautzen bali madu, sinale da, ez da? Jende guztiak ezautzen bali madu, eta kantatzen bali madu, oain, ondo dago aitortzea baita ere. Norena den. Beste alor batean ere bultzatzaile handia omen zen Zubimendi, bertsolaritza arloan. Hain zuzen ere, konta iguzu, Inaxio, Josebak antolatutako bertsolari gudu hoien zehazpenak? Bai, gaur egungo aurten da bertsolaritza pelketa, ez da? Zeran beken egingo dan zera. Hoien lehenengo aztarrena, lehenengo zerak ekintzak edo izan ziren Josebak eta jende bere gehiagok, ez da, baina bultzatuta, ez da. Izan ziren 35ean eta 36ean. 35ean zera Pospolin izeneko antzokian egin zuten, antzoki txikia zen, Pospolina egin zuzen umentzako eta erabiltzen zuten, gaur egungo, orduko kursalean zegoen, hango sotoetan, eta urrungo gunean leku handiago batera juntziren, Vitoria Eugeniera, eta lehenengoan baserri, Iñaki Izmendi suertatu zen irabazle, eta bigarrenean Txirrita. Eta bigarrena Uztapide, izan zen. Beraz, bertsolaria ezagunak eta eta gainera esate zuten Uztapide ezote zan Txirrita baino hobeto jardun. Baina Txirrita zarrat zalata eman ziotela saria, nortaki. Kontua da behintzat, bera, Joseba, ibili zela alde batetik infrastruktura guztia eta biltzen, etzen bakarrik antolatzea, zera bertso saioa antolatzea, baizik eta egin behar ziren lehen bizi, eliminatoriak eta egin behar ziren, eta hori dana antolatu Eusko Gaztediko, alegia EAJ-ko gazteak jarri zituen, nolabait, bertso horiek apuntatzeko edo idazteko trebatu zituen. Bertso horiek ez zituen haizeak eraman. Bertso horiek hor dauzkagu hain zuzen ere, gazte batzu jarri zituelako Zubimendik, haiek apuntatzen eta haien apuntea egiten, ezta? Denak ez ditu ezagutzen, asko bai behintzat, antologia desentekoa da, berak zehatu zuena. Eta gero, bera, izan zen epaimaiko partaide. Han egon ziren Aitzol bera, egon zen, lehen aipatu dugun pianista ura irratsaioan zebilena, Txomin Olano, han egon zen Lekuona Manuel, eta Jose Olaizola musikaria, en fin, han egon ziren hainbat jende, bertsoiek epaitzen, ezta? Eta tartean Joseba bera zegoen. Bai, bera, zaletasun ikaragarria zeukan, eta zaletasuna
Eta gero zeuk zan gestore hon bat horretan, ez? Esan organizatzaile hon bat, antolatzaile hon bat, ez da? Gordetzen dira gainera paperak, orduko paperak, eta bar. Bai, gero publikazio bat egin zuen Euskaltzaleak erakundeak berak egindako kronikarekin. Berak argazkiak, berso horiek eta berak redakzio bat egin zuen jardunaldi horietan prozesua nola egin zen, egun hori nolakoa izan zen jendearen erantzuna, ze reakzio, alde horretatik reportaje bikaina da, bere teksturiko berenetako bat nire ustez. Eta hor tartean berak egiten du bersolari batzuen eta besten tekstuen aukeraketa bat. Bersozale handia zen. Eta berak egiten zuen poesiak ere abia puntua bersolaritzen zuen. Gertatzen dena da, berak poesia dantz eraman nahi zuela bersolaritzaren teknika hori. Orduan maila herrikoi batean geratzen da bere poesia, baina ez da bersolaritza. Ez da bersolaritza hutsa. Baina badago nolabait ibilbide bat ere badu bere poesiak zera 32tik 35 bi liburu idatzi zituen, bi poema liburu idatzi zituen, naiz eta poema askoz gehiago, olerki gehiago idatzi zituen, eta zorionez bere semeari, bere familiari esker gorde dira gainera, bere kuadernoak eta bere gauzak, ez da. Baina bi argitaratu zituen, lehenbizi Aberri oihuak zerak elurrezek esan duena, 5.000 ale saldu zituena, eta bigarrena izan zen 35ean, Zumalakarregi izeneko poema liburua. Lehenengoari olerkia deitu zion, olerki liburua. Bigarrenari poematxoa deitu zion. Eta bigarrena hain zuzen ere, bertsoak dira, bertso bete-beteak esan nahi dut, doinua jarrita gainera, ez da? Zera, otainoren, ez dakitze doinutan kantatzeko. Edo eta baserrik ohi duen doinuan kantatzeko. Eta zan, Zumalakarregi generalaren bizitza, ez da? Zer gertatu da hor, nik uste dut hor dagoela Aitzolen eragina, ez da? Bertsotarako joera horrek ere baduela, zer egin behar dut nik olerkari izan nahi dut, olerkiak idazten ditut eta olerkiak izan nahi dut, zer egin behar dut, nolabait herriaren gana iristeko. Nik uste dut Zubimenderi ez zitzaiola inbestea jola, bera olerkari goren edo moduan agertzea, nola gehiago inportazio zitzaiola alegia, herriaren gana iristea bere poesiarekin, bere olerkerekin. Eta berak ikusten zuen bere mugak ere ikusten zituen, eta nolabait jotzen zuen bertso horretara, ez da, bertsolaritzara. 1926an, Frankoren osteak Donostian sartzen dira. Handik aurrera zein izango da gure protagonistaren etorkizuna, Lourdes? Hori Inaxio esatea hobean litzateke biografiaren aldetik, baina badakigu gudari joatea egokitu zitzeola biztan da. Zenean Kanbon, ez? Bai, bera egon zen, bera lehenengo goza izen eman zuen Eusko Gudarostean, ez? Eta berak alde egin zuen ja etxetik, gudari, ez? Komandantea zen gainera, intendentziako komandantea, ja pentsatu behar dugu 40 urteko gizon heldua zela, gerrara juntzanean. Baina gaixotasun zera bat gero hilko zuen gaixotasun bera, ez da bularraldeko zera bat, gaixotasuna. Eta frentean zegoenean, hortxe intxorta inguru hortan edo, ebakuatu egin zuten eta eman zuten Errigoitiran zegoen ospitala. Errigoitira Gernika ondoan eta Gernika azpian duela, azpian ikusten dela, dagoen herri bat, ez da, txiki bat. Eta handik ikusi zuen Gernikako bombardaketa, ez da. Han gaixo zegoela. Eta handik, gainera badau, eta aipatu nahi nuke gainera, liburuxka horretan agertzen da, han sartu nuen artikulu bat, bere lekukotza hori kontatzen duena, ez da? Gernika nola bombardatu zuten eta berak nola ikusi zuen, ez? Eta, nola handik iez, Bilbora, eta Bilbon ebakuatu zuten hegazkinez Frantzira eta Frantzitik Kanbora. Bere familiaren gana, eta iraun zuen 2 urte egin zituenan, exilioan,
ez geldi, bere lanak inez hiltzan. Hiztegi bat egiten hasi zan, hango hizkera, hango hitzak eta bilduz, iparraldeko hitzak eta bilduz, hasi zen. Eta gero, artikulotxo batzuk idazte zituen, bertso minez izeneko artikulu batzuk, gero guk bildu ginizkionak, edo Koldo Izagirrek, hobeto esan, bildu zizkionak, eta guk argitatu genuen hagoen dela 5 urte. Eta bertso minez hori da, hain zuzen ere berriz ere bere zaletasun hori bertsoak. Ibili izan, baserri, iparraldeko baserri, bertsoarien bila, haien bizitza kontatzen, eta baina gogoratuz, aldi berean, hegoaldean utzitako lagunak, gerra, ikusitako kontuak, eta ez da, bertso minez, baina hainbat da bertsoz eta minez ere bai, ez da? Oso ikusten da, gizon etxituaren, alegia lehen ikusten genuen ilusio hori zertan gelditu zen, ikusita erabat etxituta, ez da, etxita, gizona. Frankismoaren hasiera zen, eta Lourdes zeintzuk izan ziren, frankismoaren hasiera horren ondorioak euskaltzalengan eta euskal idazlengan ere bai. Bueno, esango genuke belaunaldi oso bat galdu zela. Garbi esate aldera, osasun arazoengatik hil ziren aurretik, esate baterako Loramendi Bedoña, Loramendi berso edo olerkaria, Lizardi bera ere 33an hil zen. Beaz, osasun arazoengatik lehenagotik ere belaunaldi indartsu hori ahuldua bazen ere, gero, 36an, Lauaxeta, Itzol, bultzagile eta promotorea hiltzearekin eta sakabanatzearekin egia esan belaunaldi oso bat galdu zen. Eta zentsurak eta eragozpenak ekarri zuten zera bat, galera handi bat. Lehenago aipatzen zenuen, ez da, Zubimendik berak ez zuela behin ere, bere ilusio galdua hori aipagai zuela, 2 urte beranduago Donostian Frankoren tropak sartzearen eguna oroituz, handik 2 urtetara berso batzuk idatzi zituen kanbotik, 2 urte geroago izenez, eta bere sensazioak agertuz, alegia, gogoratzen da Donostia nola utzi zuen, eta han esaten duen zerbaitek ez da, bezperan ez zirudiela ezer gertatzera zijoanik. Alegia, gerra etortzen dela, eta nik uste Zubimendi bezalakoak harrapatu zaitula ustekabean. Askoik espero etzuetela horrelako gauzarik gertatu zitekenik. Bezperan dena normal dijoala dirudi, bezperan ez da ezer antzematen. Eta sensazio hori transmititzen dute berso horiek ere, ez da? Ustekabeko golpe izugarri bat da beraientzako, eta ezin gainditu duten min bat. Eta liburuak, hemen ezagun, euskarazko liburuak hemen hegoaldean 37, hegoaldean eta iparraldean zen, iparraldean gero bigarren mundu gerra etorri zen. Etzen euskarazko libururik atera, nik uste eta 37tik aurrera, 59 arte. 59an atera zen, Zarautzen argitaratuta, Salvatore Mitxelenaren Arantzazu Euskal Poema, eta urtebete geroago Euskaldunak, pentsa, Errepublika Garaitik zeukaten argitaratzeko, eta 50an argitaratu zen, ikaragarrizko peripeziak eta jota. Bai. 15 urteko atzerapenez atera zuten poema hori, eta horrek galduarazi ziren aukera bat. Liburu horrek bazuen zer esan bat bere momentuan, baina handik 15 urtetara erabat arrotza zen. Gizartea erabat aldatua zen. 2009 urtean gaude, eta ze esango zenidake, Ignacio, euskal literaturari buruz, euskal literaturaren osasunari buruz. Saltoa.
saltoa. Bueno. Ea batzetan, Katalunian jartzen dugu ikusmena, atentzioa ez dakit, bekaizkeria edo, Zubimendik eta beste askok, eragindako baskismoa, ez guzti duzu galdu dela? Edo... Ez, eraldatu inda, ez? Gauzak ezin dira horrela, en fin, bete-betean hartu, baina nik uste dute, bueno, bada garai bateko zeratan jartzen zuten, ez dakit uste dut Xaberletari nadala esaldia, ez? Baina izan zirelako gara eta izan garelako izango dira, ez da? Bueno, nik lotuz aurreko gaiarekin, baina nik uste dute askotan ez gara konturatzen, ematen du gurekin hasten dela historia, ez da? Adanismo moduko zera bat badagula eta ematen du, gure zaharrek eta ez duten zerretan. Bueno, nik uste dute importantea dela gogoratzea, eta ikasi eta ikusiz bat ikusten da gainera, jendearek bazeukala gogoa, aleginerako eskuzabaltasuna, eta hori, zer gertatzen da gaur egun, 2009an jarri diazuneri zera muga pentsazazu, 37-tik. Garai hartan, idazleak idazten zuen, ez hainbeste idazteko grinagatik edo literaturaren zerarengatik, zabaitasunarengatik bazeuden idazleak baita ere orduan ere, ez dezagun pentsa, idazle guztiak orduan ere, ez dakit euskararen zerarengatik bakarrik idazten zutenik, nik Lizardi bat ez dut ikusten horrela bakarrik bintzat, bai, euskararen alde ingo zuen, baina idazlea zen bete-betean, olerkaria zen bete-betean. Baina bai, bazegoen beste zera bat, idatzi egin behar dugu, ez bestela, beste inork ez duelako idatziko, ez? Hori, zorionez, zoritxarrez, nik uste dut zorionez, galdu da, eta orain idazten duenak idatzi nahi duelako, idazten du. Eta bai, egiten ari dena da, hizkuntza literario bat, literatur hizkuntza bat egiten ari da, osatzen ari gea, denon artean pixkanaka. Nik uste dut, gaur egun Zubimendi biziko balitz, edo Lizardi biziko balira, biak biziko balira, esango lukete, harrituta gelituko lirateke. Harrituta gelituko lirateke, ez dakit, itzulpenak lortu duen mailarekin, gure novela gintzak lortu duen mailarekin, Lizardik esate zuen garai hartan, ez? Akaso egunen batean euskaldun batek zera nobelsaria edo jasoko du, edo nordaki ez ote dan jaio, ez da? Bueno, ez nobelsaririk ez du lortu horren digan, baina Espainiako sari nazionala lortu da 2 aldiz behintzat, 3 aldiz, hobe esan, eta, esan nahi dute, euskaraz idatzitako lanekin, ez? Harrituta, pentsa ezina izango litzateke Lizardi bentsat hori, pentsa ezina ez, arek amestu itezuen, ez? Baina gero gertatu da, ez da. Eta gaur egun esaten dizut, gaur egungo, ez dakit, idazten hasten dan gazte bat, 18 urtekin hasten dan gazte bat entzat, hau, gu kontatzen ari geran hau, en fin, txinoa irutu zaio, eta, bueno, bejoen diola, bale, oso ondo irutu zait hori izatea, hori da bide normala eta, guain, hasi idazten eta zera, eta pentsatu, beste batzuk ere izan zirela horretik eta zer egin zuten, hori jakin nien behar dela hori irutu zait. Zubimendi ahaztu gabe, Lourdes, lasai eta horro, egongo litzateke Zubimendik gaur egun edo. Lasai eta barkatu ez dizut ondo. Arro, gaurko euskal literaturaren osasuna bilatuz. Bai, esango nuke buruarekin kontentu egoteko moduan litzatekela, batez ere bertsolaritzaren fenomeno ikusiko balu. Bere zaletasun handi horrek lortu duen zabalkundea handia ikusiko balu, horrekin harrita zur geldituko litzateke. Bertsolaritzak momentu hartan eman zuen urratsa ikaragarria izan zelako, bakarrik pospolien antzokian edo eta kursal antzokian oina sartzen zutela ikustia bertsolari horiek. Eta gero antzokia leporaino betezala jendia kanpon bultzaka gelditu zitzaiela, ura beraientzako benetako gertakari kultural bat izan zen. Eta orduan hasi zen bertsolaritza, Sagardotegi zokotik antzoki apainera, ez da, beraiek zuten bezala, antzokira, Amerikanaz jantzita zetozen bertsolaria jendaurrera jartzea,
bera ja aldakuntzan kultural nabarmena zen. Eta gero, eman zituzten sariak, basarri gaztia, saritzea, txirritari bere omena ematea, eta horrek denak balio simboliko handia izan zuen momentu hartan. Ikusuko balu hori gainditu eta benetako fenomeno kultural bat dela, horrekin berarekin harritutak geldituko litzakela uste dut. Eta ze esanik ez, telebista, irratia, komunikabidetan izatu edakuntza eta bar. Alegia gure perspektibatik guk ditugun arazoiei begiratzen diegu. Dudarik gabe euskarak baditu estandarizazio bidean urrats ugari eman beharrak, eta batez ere erabileretan, ezta? Baina ze ikusirik ez dauka haiek gauza ikusi zuten abia puntutik, ezta? Dudarik gabe aurrerapen handiak izan dira. Oso hementxe utziko dugu, Lourdes Otaegi, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Ignacio Mujika, idazlea eta Joseba Zubimendiren biografo ofiziala, ezta? Ofiziala ez dakit. Eskerrik asko hementxe, izateagatik. Eskerrik asko zuri. Agur. Agurtu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bibide, badakizue, lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako weborria, irubebikoitz euskogidoikaskuntza.org, eta bestea, helbide elektroniko bat, euskoikaskuntza@herrigidoirratia.com. Besterik ez, datorren larunbat arte, ondo izan, aio!